Ubarroi moitxodunak filmatzeko, itsaslabar batetik jaitsi behar izaten dugu. Han behian, beraien estei dantzak egiten dituzten zonaldea baitago. Horrelako zonaldeak gure lurraldean gutxi aurkitzen ditugu. Beti behar izaten dutelako, oso leku lasaiak izan eta jendarekiko urrin daudenak. Azkenean beraiek bertan lasaitasun bat aurkitzen dutelako. Orduan, ba, guazen? Aber, zer moduz? Guazen, ikustera. Itxaslabarretik jaisteko, soka bat lotu behar dugu orain. Etorri gurekin, eta ikusiko duzuen nun izkutatzen garen Ubarroia filmatzeko. Ba, hoxe da. Sareak jarri behar ditugu, hemen dana inguratu, eta tapa-tapa indagotzeko. Dauko prest, ekipo guztia, eta orain hemen, gelditu behar gara isili-isili, eta zain, ea Ubarroi moitxodunak etortzen dira. Zenbat ordu, gutxi gora bera kalkulatzen dut. Ba, egunaren arabera, baina, bueno, goiz osoan seguro eta batxutan arratsaldetan ere. Pero nik uste dut irudiak ikusgarriak gelditzen dira. Bai, pena merezi du esfortzua egitea, ze oso ikusgarriak dira. Ez dago mugimendu askorik. Ja, matxina diga, junekatuta baita, baina, bueno, amaituta. Itu di politak lortu ditugu, así que... konforme. Venga, ba. Dana batzera eta... tenberriz gora. Jaso eta vuelta.